Martxoak 8 emakume langilearen nazioarteko eguna. Asteriskoarekin, eta emakume komunikatzaileon eguna ere bai. Baita ere, eta gainera txipi txepa. Badator. Korrika! Aupa Maurizia! Korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, bagara, arro herri korrika, arro herri korrika, arro herri korrika, plazara. Arro herri honako euskaldunak, euskararen lagunak, atxe eta izerdi, herri arrosarean eta kalean, bihotza pilpilean. Korrika badatorrela, Ane Elordi, Tito Serrano, Gabon, ongi etorri. Eskerrik asko. Gabon. Poza, guretzat zuek hemen izatea eta lehenengo galdera 23. korrika bidean dago, egun gutxi besterik ez dira falta. Gogotsu etortzeko, gogotsu pasatzeko, gogotsu denetarako, ez da suposatzen da, Bai, gogotsu iristeko, jente askok esaten dau badator, baina guri azkenengo txanpau luze egiten ari zaigu. Eta ia, 14 iristen dan, oraindik hainbat lan esku artean egiteko. Orduan, 14an Irunen batuko gara, eta behin lekukoa irten da, beste modu batera biziko dugu guk bekorrika. Eta, 24 eta 25 ere iristeko gogotsu. Gogoz. Esan duzu bezala, 14an Irunen hasi eta 24an Baionan. Amaitu, ez da, ze bi toki eder. Hau erabakitzeare, txoritxo batek dioenez, ez da inerrexe izaten, ez da? Ez da bapa errez. Bukaera egia esan, nahiko errez daukagu ze txandak egiten dugu beti hiriburu batean amaitzea, ez? Baina jendea konturatuko zen, bukatzen den herrialdean hasten da hurrengo korrika. Orduan, herrialde horri dagokio, meti gutxira, bukatu eta segituan proposamenak egitea, zein herritatik hasten den. Oain iparraldekoi dagokie, edo egokituko zaie, eta hor, kanpainak eta guzti egoten dira. Niko goratzen duten azkenengoa, ni Bilbokoa izan da, Bizkaian erabaki behar izan genduenean azkenengoaz, egon ziren 8 bat herri nahi zutenak korrika hasiera izan. Eta batzuetan, inkluso udaletatik eta etortzen zaizkigu eskaera ofizialak. Pentsatzen nun sobornoak esango zenula. Pentsatzen nun sobornoak, Tito. Pentsatu beharko handoke igual, enkantean ateratzea edo... Bai? Eta gure helburuetako bat bete modu horretan ere bai, ez dakit. Eta aurkezpen horiek egoten direnean horrela, badira pikeak ere euren artean edo lehia sanoa da? Danetarik, ez da. Baina egia da, kanpaina egiten dela inguruko eskualdeak norberarenaren aldeko botoa emoteko, eta holango azpilokoak egoten dira. Aikideok erabakitzen dugu azken finean, ez? Eta dagokion herrialde horretako aikidek. Eta orduan, alako gaseak egoten dira, ez? Harremana daukazu ondokoarekin eta bozkatu edo beste batzuek ez bozkatu, bai? Ze herrian bertan ere egongo da, dezaketen duena, zelako lana etorriko zaigun, bai? Orduan, mesedez niri ez bozkatu, bai? Nahiz eta beste batek nahi jaso eta hasiera eduki. Orduan bai, nahiko polita egoten da, entretenido. Nahiko polita entretenido. Gainera esaten ziaten hasi baino lehen. Gurean bukatzen da 24ean ditugu 5 egun furgonetak berriro itzuli, dena prestatu, gauzak kendu, dena atondu, dena desatondu, dena dalakoa. Eta handik astebetea dagoeneko korrika 24. Zuek entzuten duzuenean, korrika 2 urtean behin. Korrika urtero beharko luke. Ilusio egiten dizu, ez da? Ez. Zenbat aldiz. Eta zeratik ez duzu urtero egiten. Etorri gurekin batean eta ikusiko zu zeratik ez dugun egiten. Lehenik eta bain, etxetik ere, botako gintuzten, zalantzari gabe. Ze horre egoten dira, oin oso zentrala den kontua, zaintza, geuk
ointxe hasi behar dugu hori bere pentsatzen, porque korrikadan bitartean, Ez dago dauz piko besterik. batzuk, motxila beti aldean, ornagailu beti aldean, telefonoa piztuta, eta besterik ez daukagu. egun askotan etxetik pasatu barik. Alegia, esan daiteke korrika eta gero dibortzio tasa igo egiten dela Euskal Herrian. Bueno, espero dugu, ez. Ez daitela korrika gaitik izan, bestela, gertatu behar bada, gertatu. Hori da. Bai? Eskontzan bat ere, igual, eman Hori da, daiteke. bai. Bai? Ligoteo ere korrikan ematen da, ez da? Bai. Eta gero, bestakit, amaieran ez, Baionak da nun pozik, orduen, jenteari aiztuin goiako aurreko 3 hilabeteetan Hori etzen da. jasan dauen. Jasan dagoen Bai. guztia. Gauza bat jakin dut, eta ezin saiestu galdera hau ezin egin, galdera hau ez egitea, zoragarria iruditu zait. Furgoneta, noski, zenbat eta zenbat kilometro ezin gelditu furgoneta. Noski, geldituko balitz, hilabete beranduago, oraindik Euskal Herria zeharkatzen egongo ginateke. Noski, furgonetan hor daude erreleboak, hor daude kamarak, hor daude kazetariak, hor zaudete kakideak, eta 101 persona igo jetxi. Ikusi ditugu, 11 zuzenean gaudenez egon guztian, sekretutxoak ikusten dira. Jende hankaz gora erori izan da, gora, bera, nola igo, baina nik ez nuena espero da, protokolo bat, eta lehenago egiten dela, simulakro bat furgonetan nola igo eta jetxi. Hori irutu zait gauza zoragarri bat eta kontatu egin behar duzue. Bai, azteko nik uste dut argitu behar dela edozein ezin dela igon. Ez? Beti dau baten bat hurbiltzen dana eta igongo naz, ezin zara igon. Hau ez da barraka bat, esan egun. Orduan, eta sarritan argazkilariak eta eske atara behar dut. Bueno, guk gaur egun eskaintzen dugu dana. Orduan, gozatu kilometroaz, eta ahaztu, argazkia eta dana dausarean gaur egun, libre hartzeko eta nahi dan moduen. Horregaitik azkenengo edizioan ja hasi ginen murrizten alik eta jente gutxien igotzeko. Bestela, arriskua benetan dau min hartzekoa. Eta hori ekiditeko batez be taldeetan jente berria sartzen danean eta bai egiten dugu entzegu moduko bat. Ikasteko igotzen, bakoitzak ben neurria hartzeko hanka zenbat altzatu behar dauen, furgonetara, salto egiteko eta holangoak. Eta, orduan, eta bueno, gero noski beti esaten duguna, batzuk habilidade gehiago izango dute, beste batzuk habilidade gutxi izango dugu, ondorioz horre ere denetarik ikusiko duzu. Anekdota, kontatizkiatzu ez bakarrik erorketanak. Zenbat anekdota, hainbeste kilometrotan, hainbeste urtetan, zenbat anekdota ikusi dituzue, eta batzuk geratzen dira kutxunak burugarruan, bihotzian, edo batzuk aztu nahi izana baino ezin. Liburu bat edo pare bat ateratzeko modukoak egongo dira ziurrenik. Eta gehien dauzkatenak, taldetan doazenak, furgonetetan doazenak. Nik neuk furgonetan nahi inoiz igo, nahi? Eta pur bat beldura bere badiote. Orduan ez dakit nik simulakroan ere ez dakit egingo neuken proba. Igual, azte furgonetan batek daki. Nik gogoan daukadan bat, korrika karabana bat da azken finean, ez? Furgonetetan fijatzen gara, lekukoa da importantena jakina, baina furgonetaren aurretik badoaz eskualdetako kotxeak, bidea zabaltzen doazenak, ez? Eta furgonetan doanak, kideatzen doanak, txandaka bere egiten den kontua, kotxe hori egin behar dio kasu, bakarrik. Ez GPS-ari, ez munipeai, ez foralei, inori ez, baizik eta kotxeari. Eta guan daukat, ez dakit 17. izan zen edo, neuri tokatu zitzaidala biloko kotxeakin joatea, eta autonomia kaletik, pagentu zen basurtotik, zabal dan hartuta, jende mordo ikaragarria. Eta zartu behar genuen, Maria Diadearotik, ez urrengoa, doktora Leizatik zartu behar ginen, bera, eta gero poza hartu edo. Eta loko batean, ikotxeakin sartzen naiz, behiratzen dut atzera retrovisorian eta furgoneta aurrera zijoala zabalbururantz. Zu bakarri. Mesedez, baina, kotxetik irten, utzi neban kotxea horre, ni gidarinen bilera, kotxea utzi errepidean erdian, korrika batean ni neu furgonaraino eta jende guzari, okertu zarete buelta, eta jendeak kasu egin, milaka pertsona, kasu egin, abizau furgoneteroei eta autonomian bertan buelta osoa eman, eta jende guztia, neure atzetik, kotxean berriz ere sartu, eta tira. Osea, nire lehenko aldia zan gainera kotxean nijuala, eta zan nuen, ezin dut galdu. Eta zuze juntzinen jendetza guzti horren aurren korrika jarraitzen eta denak? kasu egin zidaten. Hor furgonetak aldaketa batzen badau, arnegin hori begertatu da, atzera bota, Zoragarri. eta buelta. Bai, inoiz saltatu dugu eta konpontzen da, baina, Bilbon autonomian milaka pertsona zijoala,
ara baldin badoaz, ez dakit nola ingo genduken. Baina, bueno, buelta eman zuten, kapaz izan ziren, jendeak kasu, jendeak esan furgoneteroi buelta eman, eta neuri segira. Eta neu bakarrik, eta ez neukan espetorik, baina kasu. Baina jendeak sinisten duzu, holako bat esaten dezunean, suposatzen da ez dela brometan. Gero beste gauza bat ere gertatu izan dena, eta jakin duguna ere da, noski ezin gelditu, batzutan hankasartzeak, baina beti konpontzen direnak, simulakro edo protokolo hietan ere, omen dezue lekukoa desagertzen bada edo baitzen badute zer egin. Bai, bueno, ez dugu pista handiegirik emango, bet jentea ez animatzeko. Baina gertatu izan omen da, ez da? Ba omen da herriren bat edo bat baino gehiago, nun lekuko hartu eta ohituratxoak daudenak. Baik eta txikiren bat izaten da Nafarroan, baina, bueno, ja kontrolatuta izaten dugu, orduan arazorik ez. Eta egia da, furgoneta taldeetan, 10 lagun joaten dire bi furgonetetan banatuta, eta beti dau baten bat osoa di lekukoari. Orduan, ikusi ala desagertzen dela, salto egin, eta badoa atzetik korrika. Aurten, oraingoz, suposatzen dut ere, bueno, nik uste euskaldunak beti gaudela eguraldiari begira, ez dakit horrelako fijazio berezia daukagu, baina egia da korrikan ze garrantzitsua den. Iragarren urtean ikusi genuen, hotzetik, euritik, elurtetatik hasita, manga motzetara Euskal Herria tropikala, ez da ikusi genuen. Aurten ze prebisioak aurre ikuspenak, oraingoz hasieran, ez datuz oso txar, baina bate daki. Oso erreza, dana egongo da. Denetik egongo da. Seguro egongo da euria, egongo da eguzkia, egongo da elurra, espero gutxi. Eta polito, argazki polit batzuk egiteko, eta nahiko. Hori da, justo. Egia da, oin dela 2 urte oso politak izan zirela, baina, klaro, oso polita. Lehen esan genuen oso lirika epika eta oso bukolikoa, baina elurtean... Goizaldeko 3 gehu, telefonoekin aber non lortu, traktora edo dana delakoa, bidea zabatzen. Bidea garbitzeko. Goizaldeko 4 edo, sakanatik pasatzen zela, eta prebizioa zan iruñerantz zijoala, eta ezin pasa. Eta jende guztian martxan saltzan jarri, eta jendeak erantzuten dago. Egia esan, gero erantzun honak izaten dugu. Eskerrak. Bai, eta, bueno, Irundik abiatuko da, baina ez, ordu batzuk buruan, Ipar Euskal Herria. Orduan, Irunen eguzkia egon leike, eta ez dakit doni bane garazi, Euripean. Bidean, aplikazio ere begira etorri gara. Aber, ostegunerako ez ematen duten, atzo ondo, gaur ezain ondo, bai, bueno, baina ondino osteguna urruti dago. Ni begiratzen egon nintzen ere, eta esan, bueno, hasiera txugun xamarra dator. Bueno, aplikazio asko dagoenez beti topatuko zure gustukoa. Bai, gainera beti dago lagunen bat esaten duna ez nire aplikazioa nona dator, esatezu zure egingo jot kaso. Bukatu da. Eta balio daunak iragarpena da, ez? Iragarpen ona bada, naiz eta eguna petrala urten jenteak ja plana eginda dauka, eta joango da. Bukatu da. Bestela hartzaien bat ikusiko dugu, lehenagotikan, da haue dia tempora bezala, baina korrikari begiratuta. Ikusita pixka dagoen giroa, lehen esan dugun epika horretatik oso ondo, korrika, ze polita, askotan esan dugun nazio egiten gaitula, korrikak, ez da Euskal Herria egiten gaitu. Daukaun sensazioa ikeragarria izaten da, baina hortik aratago ere, orain dela 2 urtetik ona aldatu dira gauzak, hobetu dira gauzak, badira bideak, ze egia da ikusten dugunean euskararen egoera batzutan auzi bideak handik, egurra bestetik, esatezu komplikatua. Aldatu dira gauzak zuek, aekan, adibidez, nola ikusten duzu egoera? Jende aldetik, ez dakit pixkat, nola egingo zenukete azterketa? Bai, bueno, egia da, 22. korrikaren bukaera Donostin izugarria izan zala, eta hori ulertu behar da pandemia osteko testu inguru baten, ez? Jentea gogotzu, herria batzeko, holango jai erraldoi baten parte hartzeko, eta oso positiboa izan zen. Eta tarte horretan, urrengo korrika 23. kasu honetan prestatzen aritu garen horretan, ez? Kezka bazegoen, goia jo dugu, ez, bueno, azaran 16an aurkeztu gendun, eta egia da, harrera oso ona izan dela, eta uste dugu, 22. bestekoa izango dela 23. ere. Eta tarte guzti horretan aekan lanean jarraitu dugu. Ikasturte honetako datuak guretzate baikorrak dira, 10.000 ikasle inguru ditugu Hego Euskal Herrian, eta 1.000 Ipar Euskal Herrian. Orokorrean, igoera izan da kopuruetan. Orduan, bueno, ikusten da badagoela Euskara ikasteko gogoa, eta hori da behar duguna. Eta bestalde, barkatu, Tito. Ez, esan behar nuen, aspaldia zen nintzen lan egoaekan, eta beti izan dut, eta esan izan dut, gure bokazioa dela desagertzea. Tamalez ezin dugu, bai?
desagertzea lana bukatuta dagoelako, gure helburua oso garbia da, ez? Euskararen normalizaziorako gure jartzea, jendeak euskara ikas dezala da gure lehenengo lana, bai? Baina erabiltzeko. Eta tamalez oso urrun daukagu gure helburua, ez? Eta nahiko genduke, eta korrika berdin, korrikaren helburuetara jotzen baldin badugu, nahiko genduke izatea festa hutsa. Tamalez ez da festa hutsa. Guretzako oso importantia da, sustapen lana eta beste aldetik helburu ekonomiko importantea da. Aekaren jarduna mantendu ahal izateko eta par geratzeko. Orduan, irakurketa, bi urtean ikasleen aldetik ondo, baina asko geratzen da egiteko, tamalez. Ekine, zenbat aldiz esan diguten mahai hontan, gure helburua desagertzea da? Zenbat elkartek, zenbat erakundek esan digu ez gertatzen da Euskal Herrian? Bai, zenbat kontu azkenetan beharko luketenak, baina tira, gauza bakoitzak bere martxa daramanez, eta martxa horretan korrika ere ate joka dugunez, martxoaren 8-aren testuinguruan gatozela ez dugu aztuko. Akaso gizarteak ere horretan alfabetatzeko beharra badu, akaso euskarak bide hori zabaldu dezake, Ane? Bueno, guk guretik behar hori oso nabaria da, eta sarritan ez uste dugu, aekan berdintasuna, eta guk etxe barruan badekogu nondik ibili, eta duela urte batzuk gaia serioago lantzen hasi ginen, eta gaur egun, 2023an onartu gendun bigarren berdintasun plana. Eta, bada garrantzitsua dan kontu bat, eta horrek be isla eukiko da, korrikan, argi dau, aldarrikapen asko biltzen dira korrikan, eta euskararen eskutik etortzen bada, asko zobe. Izan ere, furgoneta milaka eta milaka lagunek ikusten dute, horre rolak nola banatzen diren, askorentzako erakusleiho ere bada, edo referentzia izan daitekena. Zeinen garrantzitsua berdintasun plan horiek ez, garatu ahal izatea, baina horrekin batera euskara bera ere, tresna bada, akaso ikus moldea ere, gizartea bera ere, balore, esan dezagun jasangarriago, aurrerakoiago, berdintzaleago batzuren baitan ikusteko, hori ere aintzat hartu genezake. Guk kezka horren guztiak baditugu. Egia da, sarri, korrikaren zurrunbilo horretan ezinezkoa dela nahi besteko lanketa bat egitea. Eta 22-etik 23-erako trantsizio urte horretan, hainbat hausnarketa egin ditugu, batetik berdintasun arloan, eta ez dakit, igual fijatzea baino ez da, baina furgonetetan zenbat emakume doan, ez? Edo doazen emakume horrek zenbat dira ama, edo doazen gizonezkoak zenbat dira aita, ez? Eta zenbat gelditu die umeak asetzean, ez? Hausnarketa horrek guztiak, kanpotik ikusita hori ez da ikusten, baina etxe barrukoak ezagutzen dugu. Orduan, hor badago nondik ibili be bai, eta gero zuk esan duzun beste balore horiek, erantzukizun sozialearen gaineko hausnarketa hasi gendun pasaren ikasturtean, argi daukagu epe luzera begirako kontuak direla. Tartean, materialen erabilera, jasangarriagoak ere bilatu nahi duguz, aztarna ekologikoak eskatzen gaitu. Orduan, korrikak berak Euskal Herria irudikatzen dau, eta aekan bai euskara erdigunean, baina Euskal Herri burujabe baten sinesten dugun heinean, horrek guztiak beharrezkoak dira. Ibilgailu elektriko duen korrika ere ateioka izango dugu akaso. Momentuz ez, baina asmoa edo ibilbide horretan iparra zergatik ez. Korrika bera, ziur urte guztiotan lekuko hartu duten gizonezko kopurua emakumezkoena baina handiagoa izan dela, edo akaso errepide bazterrean txaloka egon dena edota korrika, horretan ere bide ederra egin du, ezta? Eta korrikak ekarpena egiten du. Guk uste dugu baietz bintzat. Egiten du eta oraindik egiteko dauka. Nik beti pentsatu dut gauza askotan vanguardian egon garela aekan barruan eta korrikan bertan. Baina kontziente ere banaiz, egiten dugula edo gure jokaera gizon izan da bestelakoa izan dela. Eta guk ere, nahiz eta vanguardian gaudela sinistu, badaukagu zer egina eta badaukagu apartatu beharra, eta lekua utzi, orain arte, hain garbi ukide zuten emakumezkoei. Eta hori lanketan gabiz, eta ez daukagu egin da, eta horrendik ere, hausnarrean gabiz, eta gai zentrala da kontu guztietan.
lana badugu, eta batez ere gizonok badaukagu kontziente izateko, inkontziente garen gauza askotaz. Eta egia da, zurrunbilua da gauela gero korrikan erdian, eta gauza asko urrengorako ez ditugu. Korrika 10 egun direla, 10 gau, 11 egun, baina geu 2 urtean, kriston lana egiten dugu, eta horietako bada, hausnarketa egitea, horrelako guztietan gure alegina egiteko eta gure alea jarri izateko. Bai, jasagarritasunaren aldetik, genero ikuspuntutik, korputz ereduak, saiatzen gara alik eta irudi ondo, ez dakit, pentsatzen duguna, ona den irudi da ematea. Bai, errealitatearen isla, ez? Eta ez daitela izan soilik sarritan ez argazkirako, ez? Bueno, gu hau gara eta honetan sinesten dugu eta hori erakutsi nahi dugu. Zentzu horretan, mamira sartuko naiz, baina esan dezagun galeriari begira jarrita, garai berezietan helduko da korrika, Euskararen aurkako oldarraldia lehen lerroan da, egia da egunotan, ertzaintzak protagonismoak kendu nahi izan diola, baina tira, egia da, auzi garrantzitsu bat badela, gobernu aldaketa garaiak ere badira, aurtengo korrikak ze mezu dakar, ze ekarpen bat ekarriko du, zentzu horretan, eskakizunen bat, ez dakit, zer ekarriko du korrikak, herri bat batzea bai, baina badakar eskakizun edo mezu bat. Bai, leloa arro herri erabaki gendun izatea, eta horretan bi ideia azpimarratu nahi doguz, oldarraldiari ez du lotutakoak, ez? Batetik, norbanakoen kasuan, ordua dela, garaia dela, kontzienteki euskaraz arro bizi nahi dugula adierazteko. Eta konplexuak alde batera utzi, hizkuntza gutxiagotu bat da gurea, eta egunero borrokan aritu behar gara, ez? Eta batek esaten zaren moduen, zein nekeza dan euskalduna izatea, baina egin behar dugu bakoitzak beretik. Baina aldi berean sarri norbanakoarengan jartzen den ardura da hori. Eta nik neuk euskaraz bizi nahi badot edo biziko banaiz, ez da izango nire burbujatxoan, ez? Hau da, aisialdi euskalduna beharko dut, administrazio euskalduna beharko dut, eta eskubide guztiak bermatuta izan. Orduan, norbanakoa bai, baina kolektiboa bai. Guk osatuko dugu sarea, euskarak batuko gaitu, baina horretarako instituzioi ere badagokie haien lana egitea. Eta horregaz lotuta, beste alde batetik, hizkuntzaren unibertsalizazioa aldarrikatzen dugu, eta benetako doakotasuna. Orain arte planteatzen den moduan, ikasleak aurreratzen daue diru kopuru bat, oso lotuta egiaztagintzari, gainditzen badozu, itzultzen zaizu, benetan euskaraz bizi nahi badozu, egiaztagiria zalantzan jarriko dugu, eta doakotasun hori, ez? Edozein pertsonak gainera, kasu honetan paperik gabekoak ere aipatu izan ditugu, hainbat ekitalditan eta korrikaren baitan, edozein pertsonak dagoen egoeran egonda, euskara ikasteko doan eskubidea izatea. Eta zentzu horretan hori akaso, pixka bat instituzio eskakizuna, baliabide gehiago, akaso zehar lerro gehiago ere, ze badirudi guztia, azterketen gainean eraiki daiteken zerbait dela, eta akaso osagarri edo euskarri gehiago behar dira, egunerokoaren oinarrizko hietarako, eta euskarafogoentzako mezua, zein izan daiteke? Segia da, korrikak zeharkatuko du Euskal Herri luze zabala, eta badugu denetik, aktualitatea erreparatu besterik ez, badira errekursoa jartzen dituztenak auzitegietan, badira, beraien herriko alkate izan da ludoktekka euskaraz eta gazteleraz izatea zerbitzu bikoitza dela diotenak, tira, eta muturrera jo dezaketenak. Ze mezu dakar korrikak euskarafogoi ere gonbitea, errepidera, ateratzeko. Jai dutela lehenik eta behin, bai? Guk jai egingo dugu, baina jai dute lanean zerituko dugu, eta ez dugu aztu behar, klaro, Euskal Herria eremu administratibo diferentetan banatuta daukagula, orduan eskubideen egoera diferentea da, Nafarroako hegoaldean, iparralden edo erkidegoan. Orain, ateratzen ari badira, batez ere horrelako mezuekin da, guk lana ondo egiten ari garelako seinale, nolabait. Oandik lehen aipatu dut, gauz asko egiteko daukagula oandik, eta bidea luzia dela. Baina aurrez aurre jarri badira, da gure beldur dutelako edo ondo ari garelako pentsatzen dutela. Orduan,
lehenik eta behin jai dutela esango neuke, eta korrikak aurrera ingo dau, eta ekak, eta normalizazioan aldik eta jende gehien batzea daukagu helburu. Ikusiko dugu nola geratzen den, edo ze nolako irudiak ikusten ditugun korrika honetan segun zein lekutan, baina printzipioz korrika handia da horretako. Horri lotuta egia da, ez? Edizio batzuk atzera joan da, denetariko jarrerak bizi izan dituela korrikak. Gaur da eguna, lan asko egin ostean, euskararen inguruan lortu dela askotariko eragileak biltzea, ez? Ez dakit beste ekimenik egongo dan Euskal Herrian, eragile hain anitzak eta biltzen dituenik. Orduan euskara fogo horrek gutaz zeo zer esaten badabe, bueno, bagian lortu dugu haiek ukitzea ere, eta bigarren pasua izan beharko da konbentzitzea. Sorionek uri, bira mango ote dio, korrikak. Aurtengo hito bat izan daiteke, ez da, tira. Ez duzu zertan aurreratu, ez dugu sorpresarik izorratu nahi, baina hortan gemiltzan, baina tira, azken txampan, azken galderak. Akaso, aipatu dugu instituzio eskakizuna, nahi gabe batzutan, Araba Bizkaia Gipuzkoari begira jartzen gara, ez? Badugu halako zera zentrista bat, Urkulluk lekukoan hori pasatuko ote dion ezakigu. Eskakizun zehatzik bada, gobernu edo exekutibo horri begira, eta bigarrenik, akaso, aurtengo korrikan lehen aldiz, Nafarra, emakumea, eta euro eskualdeko burua dena txibite, tira, denetik dugu, osagairik etzegu falta. Uste duzu, implikazio gehiago beharko dutela, agintari hauek, etxe gara ere tartean da, ez dakit, busti zaitezte pixka bat. Egia da, bueno, danetarik daukagu, ez? Eta danon gustora ezin egin. Guk argi dugu, bueno, zalantza izan genuen, hauteskundeak noiz iritziko, martxoaren 24 ez mesedez, bueno, ez kezka hori izan dugu, apirilean izango dira, baina giroa pilpilean dago, ekitaldietan ikusten da, ez? Ordezkaritzak eta, bueno... Batzuek kanpaina egiteko aprobetsatzen dute. Korrika. Bueno, ez dugu aztuko Palestinako egoera ere tartean dela. Tuteratik pasatzen ari denunean, besteak beste, Euskal Herriko sortzaileek egindako deialdi hori ere izango da. Begira ari nintzen nara. Hiriburuen artean tutera ere jarri genuelako, zuzeneko berezietarako, eta kointziditzen du Donostiako hitzorduarekin. Eta tira, egia da aldarrikapen, eta bueno, marka bakoitzak bere tokia bilatzeko ahalegin egiten duela. Izan duzu Coca-Colaren eskaintzarik edo inoiz? Ez. Titok beti izaten da, National Geographicek egunen baten korrika existitzen dela jakin ezkero, zer bihurtuko etesan hau, ez? Mundura zabaltzea horrelako gauza bat. Egia da, Euskal Komunitate Digitala aintzat hartuta, ez dakit, faltazio korrikari, koete batean norabait igotzea, ez dakit, ontziren bat, bueno, ez dakit, sorpresa gehiago goberatu nahi. Euskal Herrian bertan ere, helio puertoen bidez gauzak ere egin daitezke, baina tira, ez dugu muturra sartuko bukatze aldera, errepidea, aipatu duzu furgoneta, baina euskalgintzarekin batera, errepidean ere zenbat segurtasun arazo izaten diren batzutan, eta hor ere, Euskal Herriaren administrazio aniztasunere ikusiko da, ertzainak izango ditugu, udaltzainak, foruzainak, eta Nafarroan, badirudi oraindik ere aniztasunere izango dugula. Nola bizitzen du korrikak hori, ze badakit hor ere anekdotak ere izaten direla, batez Araban zati batean Burgos aldera pasatzen garelako tarte batez, tira, horrekin ere Euskaldunok umorea ez dugu galtzen, ezta? Ez guk ere, ez. Bueno, baimenak irailean eskatu ziren, erantzunik ez da jasotzen, orduan guk, bueno, errepide hartzen dugu. Baina lasai, Tito daukazu beti kotxe baten aurrea juteko, jeisteko eta esateko, ona, jazta, Tito dago beti. Orduan guk errepide hartuko dugu. Atzo bertan, karpetak bete. Atzo ebili ginen, fotokopia, badaukagu, jaso da ben ziurtagiria, horrekin goaz. Inoiz gelditu gaituzte, muga horiek pasatzeko orduan, paperak eskatzeko, eta kasu horietan, korrika bera ez da gelditzen, furgonak gelditzen dira, ze hori oso importantea jakitea bai. Lekuko da gelditzen ez dana inoiz. Hori da, furgoneta gelditu. Esan daiteke, furgoneta gelditu, ondatu, lekurik ez izatea pasatzeko, baina lekukoak beti egiten da aurrera, ekipeko guardaspaldekin, bizkarzainekin, jakina. Baina inoiz bai, gelditu gaituzte eta paperak eskatu dizkigute, paperak eman, baimena daukagula ikusi eta aurrera zi. Beste inoz, anekdota bezala be bai, alkoholemia froga eginarazi eskualdeko kotxeari. Ona!
arazo barik aurrera jarraitu. Guardia Zibilaren kuartelera ere joan izan dira kide batzuk mesedez Trebiñutik aterako gara eta ez jarri kontrolik irteeran, bestela autobusak eta zelan irtengo dira. Bai, ez da Guardia Zibila. ¿Cuántos venís? Zaila, esplikatzen. ¿Qué es la korrika? ¿Qué es la korrika? Hori da. Edo eta N121 Nafarroako zatian, kasualidadez, garai hartako agintariren bati ahaztu foru zeingoa bidaltzea. Claro. Imaginatu, kamioi arteko Zezaila. korrika eta kazetariok korrika heliarazten. Tira, askorako ematen du korrikak, eta ondo joan da dena noski baietz. Hala izango da, ziur. Hala izango da, seguro, baina esan duguna, zenbat anekdota, zenbat histori, orain parriarekin kontatzen direnak asko, suposatzen dut unean negarrarekin ere kontatuko direla asko eta asko. Pixka bat, helduta ere, nondik hasi eta nondik amaitu, omen dira ere eskaera batzuk ura zeharkatuta, itsasoa zeharkatuta, beste kontinente batetik, alegia, diaspora haserre daola esaten, tagun noiz. Bai, Diaspora, Argentinatik hasiko dugu korrika, serio? Bueno, no jakit. Batek, hoxe. Hori da. Oize, hogeita bosgarren korrika? National Geographicek Grabatzen dagoenean. grabatzen dagoenean, hola konbate antolatuko dugu. Oso Baina- kontziente zeate jongo ginatekela zoro pila bat, komikiura aterazan bezala, zer da korrika, zoro pila bat, 24 ordutan, Gaur egun? 10 egunez korrika. 50 leku baino gehiagotan antolatuko dira korrika txikiak edo munduan mailan. zehar. Osea, Afrikan Saharan, Asian Mumbain, Singapur, Tokio, Europa osoan, Estatu Espainolean, Frantzian, 50 leku baino gehiago, webean ikus daitezke hori guztiei, eta seguro nago, erabakiko bagendu Argentinatik hastia bere, hor jendetza gongo zela, eta, bueno, abioiaren azekin nola ingo genduken, porque abioia zein beharko genduke, ez da luzatuko litzaigoke pixkatxo bat, baina batek daki. Eskaerak egon badaude. Hori da. Gero... Eta posgarria da, ez? Jenteak ekarpen horrek eitea eta hain hurbileko bizitzea korrika, guretzat, bueno, hori da. Gero ja alde praktikoa begiratuta, zaildu egiten da kontua. Zaildu dexente baino egia da, ze polita dan Saharan ikustea korrika txiki hori, edo Habana erdian ikustea korrika txiki hori, ze gauza polita diran, edo Pariseko puntan edo Nueva Yorken ezakin nun. Ikusi ditugula olako irudiak zirrara berezia. Aurten ere ikusiko ditugu. Aurten ere ikusiko ditugu. Amaitzeko zer eskatuko zeniokete Euskal Gizarteari, mesedez lasai furgonetan atzean, kontuz lekukoarekin, eta ze gauza gehiago. Bueno, eskatu, azken bultzatxo bat korrikari, beharrezko dugulako aekan aurrera egiteko oraindik. Dirua ekonomikoki, sustengo ekonomikoa oso garrantzitsua beti ematen du ez, dirua? Noski, dirua behar dalako bizi irauteko. Ondorioz dirua eta horretarako aukera asko daudelako ere, petoak, diru laguntzak, korrika laguntzaile 1000 modu daude, beraz? Uste nun oso garrantzitsua dela hori esateko, bai. Hori batetik eta bestetik, Irunen, Baionan, zein bidean elkarre ikusiko dugula, eta korrikaz gozatzeko. Korrikaz gozatzeko. Hoize esan behar bendik. Batez ere hori, korrikaz gozatu, orain da momentua, egin dugu lanaren emaitza ja datorren astean izango da, eta orain gozatu. Geuk ingo dugu, eta espero dugu gainera, gure inguruan dauden guztiak, Euskal Herriko gizarteak ere gozatzea. Izan da dela horrela, eta furgonetaren simulakro hori igo eta jetxo baino izan da dela euskeratik euskerara. Igo eta ez erortze euskeratik. Hori izango litzateke eta metafora politena. Mila esker egin duzuen lanagatik, egiten duzuen lanagatik. Guretzako oso berezi den korrika egikaritzen duzuelako. Zuengatikan delako. Beraz, mila esker eta utzi. Eskerrik asko zuei. Badator, 23. korrika. Zure herriko kilometroa ikusi nahi duzu? Erreserbatu ezazu 11ko web orrian eta prest dagoenean zuzenean bidaliko dizugu. Sartu, irubebikoitza 11.eus/23 korrika atarian, bete zure datuak eta bideoa prest dagoenean jasoko duzu. 11, zure begirada, gure begirada.
Ces deux soucis en colère qui prennent l'apéro entre amis qui se décalent à la minuit. La retraite à 60 ans. Martxoak 8, ze egun polita ospatzeko eguna, aldarrikatzeko eguna ere, ez soilik ospatzekoa eta zoriontzekoa, gure artean zoriontzekoa, eta beste zoriontzekoa noski Gabon June. Gabon. Martxoak 8, egun polita izaten da, deigarria benetan, eta ospatzeko ez da, esaten den bezala, eta aldarrikatzekoa. Bai, nik uste gainera aurten iritsi gerala martxoak 8ra, ez, ikasturte batekin nahiko potentea, gatoz greba feminista orokor batetik, gatoz herri akordio bat sortzetik, orduan, martxoak 8 honek ere bai hartzen duela forma pixkat herri prozesu hortan aurrera urratsak, eta gero ere, ematen ari den oldarraldi honen aurrean ere, erantzuteko beste egun bat da, kaleak hartzeko, politika feministak berriro mahai gainean jartzeko, orduan, badauzkala berezitasun bat, aurtengo martxoak 8. Berezitasun eta oso bereziak gainera. Ekine, zutik emakumea Marika Transbollerak. Bai, eta dira, zenbat ere sarkia, eta bersio eguneratuak, baina utziko diet gai hori Naroa eta Juneri, ze badakit horrekin ere zer esanik ez dela faltako, badakizuelako martxoaren 8 emakumearen eguna, emakume langilearen eguna, emakume asterisko, trans, gero eta egun osatuagoa dela esan genezake, eskubideen aldarrikapena zabalagoa den heinean, beti ere, aldarrikapen feminista ardatz hartuta. Eta lerroburu bi aipatuko dizkizuen eskak zuen baimenarekin. Batetik, Euskal Herrian eragin zuzena izango duen lege baten onarpena. Akaso Paris urrun dagoela uste dugulako, baina abortatzeko eskubidea, legez, karta magnan, honela aitortu izana, halako aitortzarekin, Senatua, Kongresua txalo artean, kanpoan ospakizuna, ez da ez txantxetarako kontua, eta ez dugu aztuko gainera, Txibitek kargu hartu berri izan den aste berean izan dela, alegia, Nafarra emakumea eta honezkero Araba Bizkaia eta Gipuzkoa, Nafarroa, Ipar Euskal Herria eta Akitania, Okzitaniako lehendakari ere izendatu den aste horretan. Akaso, Errepublikan onartutako lege horiek ere behar bezala Euskal Herri osoan luze zabalean aplikatzeko garaia ote da, oraindik ere abortatzeko eskubidea zintzilik den garaiotan. Egunotan entzun ditugu duela hamarkada batzuk abortatzeko eskubidearen aldeko aldarrikapenean, eta praktikan aritu ziren emakumeak, Martuteneko espetxean izan zirenak, garai hartan oraindik ere sosa gutxi zutenak anestesiari gabe egin behar izaten zituzten interbentzio horiek. Zoritxarrez, garaiak ere ez dira asko aldatu, hobetu bai, baina oraindik ere bidea dugu egiteko. Eta guzti hau esan dugu txibite, zergatik txibiten bukatu nahi dugun, bai zuzen ere txibiteri puta deitu dioten aste berbera izan delako, esan genezake, gizartearen aurrean oroar emakumeok eta feminista garen emakumeok askonentzat oraindik ere putak garela. Tira, halako aldarrikapen eta hitz gogorrak bai, gordinak, baina oraindik ere martxoaren 8 testuingurua deskribatzen segitzen dutenak neskak. Luzatu egin ezak, Ez zera luzatu oso gustora egon gara entzuten eta baino ia da, txibiteri botatako irainako hoiek, eta berak esan du gainera, salatuko ditula eta auzibidean jarriko ditula, baina egia da, oraindikan txibite gehiegi maitatu edo ez, hori beste kontua da, baina ze ohikoak diran olako irainak, horrelako mespretsuak eta beti bezala emakumei bideratuak, ez da June? Bai, eta nik uste dagian, gizartea bera dela emakumeen kontrako tresneria sortzen eta praktikan jartzen duena, eta uste politika gintzan dauden emakumeekiko dagoen oldarraldia alik eta geroz eta handiagoa dela, eta zalantzan jartzen dela ere emakumeek politikan zer nolako hitza, erabakia, eskumena eta boterea lortzen goazen heinean, oldarraldia handitzen ari dela, ez da, ez? Orduan, feminismoak zerbait baldin badauka da zirikatzaia dela, zure boterea zalantzan jartzen duela, eta, ez da erosoa, askorentzat. Ez da erosoa, eta ez da izan behar askotan, ez? Orduan, zer gertatzen da, geroz eta botere gehiago hartzen dugunan emakumeak,
geroz eta erreakzio misogino handiagoak ikusten direla eta txibiterena bada horren praktika argi bat nik uste. Hauteskunde kanpainan gainera ikusi dugu, besteak beste ere hainbat hautagaiei, emakumeei, gainera gertatu da ez da, razializatuak diren emakumeei, asko ezkertiarra diren emakumeei, baina bueno, txiten kasu honez, baino gertatu izan dena, beste behin ere oldarraldia ez da, eta beraiekin joatea, elitzaieke burun sartuko hori gizonezko bati egitea. Bai, eta da, misoginia da ikusi dena hauteskundeetan, ez? Bai batzuek neska gazte izateagatik, gainera razializatuak izateagatik, emakumeak izateagatik, nola bihurtzen denez objektu sexual bat askotan ere, eta ez den ikusten subjektu iraultzaile bezala, politika egiteko, eraldatzeko, eta orduan, bueno, horrelakoak egongo dira, egoten jarraituko dute, horregatik ustez, bai dela momentua, esaten nuen bezala, martxoak 8 honetan, egon den oldarraldi horren aurrean ere kaleak hartzeko, eta indartzeko, aliantza batzuk sortzeko eta aurrera egiteko. Zuk ongi esan duzun bezala, gainera martxoak 8 hau etorri zaigu, besteak beste, azaroko grebaren aterpean edo, eta martxoak 8 ere aldarri nagusienetakoa horixe izan da, baina eta berriz, zaintza. Ez dezagun ahaztu zaintza lehen lerroan, zaintza hitz larriz. Bai. Eta egia da orain hasi direla, ez, zaintza hitz egiten, baina ere, hauteskunde kanpaina batzuen aurrean gaude eta Euskal Herriko mugimendu feministak egin du 2-3 urteko prozesu bat herri akordeakin, Euskal Herriko eragile sindikal, herri mugimenduarekin, eta hori da guk balioan jarri nahi deguna, ez da, orduan, benetan nork nahi duen gizartea eraldatu, nork nahi duen herri hau feminismotik eraiki, eta nork panfleto bat jarri, ez da, orduan, ikusten dira horri interes partidista handiak ere daudela azken aldian gai honekin. Ikusi dugu besteak beste ere, azken egunetan, azken astean ere, Emakundek atera duen kanpaina, zuetaz arro, pixka bat gainera beti joaten da ikutzera ez da, baina ari gara ere arbasoetaz hitz egiten, kanpaina horietan ikusten duguna da, bilobak, amak, amonak, berramonak, eta zenbat, gaur esan dut, hauka Maurixia, ez da? Zenbat emakume iraultzaile askotan azturan erori direnak edota etzainak garrantzirik eman beharko luketen tokian. Bai, eta ez da kasualitatea, hori da patriarkatuak eragin duen zerbait, eta izena ez duenak ez dauka izana, ez da? Eta orduan izen horiek desagerrarazi egin dituzte, orduan, bai da ere garaia izen horiek berrartzeko eta egin den guztiari izen eta bizena jartzeko, ez da? Eta rekonozimendu horiek ere egiteko ordua bada. Ez aizue iruditzen ala ere, honezkero gauza zehatzak, ez da? Kanpaina, teioka, eta beste. Deigarri izan da, azaroan 30ean greba orokorra, feminista, askok zalantzaz jaso zuten deialdia eta emaitza, ez dakindik mobilizazioen artean bereziki nabarmentzekoa den, datu aldetik kuantitatiboki eta kaso kualitatiboki ere, familia osoak ikusi genituelako mobilizazio horietan, zaintza sistemak zenola baldintzatzen gaituen eta garai latzagoak etor daitezken susmo hori gero eta zabalagoa delako. Deigarria da, besteak beste, ez Gasteiz, ez Iruñeko exekutibuek, ez erantzunik izana, bilerak eskatu dira, eta badirudi telefono hautsi bat egon dela, tarte guzti honetan, hitz egin zuzendari honekin, ez hartuko zaituzte ez dakize departamentutan, ez barkatu Emakunde ez dago lehendakaritzan orain bilatu ezazue kale izendegian, tira, hori deigarri izan da eta akaso konpromiso politiko zehatza eskatu bartzea eta hor urrats bat, esikera, ez hartzeare, badu ez, bere ikutu misogino politikoa, akaso, zuek etzarete nahikoa ate hauek zeharkatzeko, akaso, narba? Bai, akaso bai, itxura bintzat hori ematen du, ez da? Etzarete akaso gai garrantzitsu egia edo garrantzitsuena bintzat erantzun bat, ez da? Zenbat aldiz, hemen izan ditugunean kideak, bilgunetik edo dena delatik, esan ez egiguzue kaso. Ez da, hainbeste. Akaso zuk esan duzun bezala, kanpaina garaian errexagoa da, oraintxe hitz egin duguna aekak kideekin, ez da, korrikakoekin, ze garrantzi hartzen duen euskerak hauteskunden bueltan, ze garrantzi hartzen duen feminismoak eta emakumeen eskubideak hauteskundeetan. Ze garrantzi hartzen dute eguna iristen danean, baina beste urte guztia daukagu erditik eta ze zaila izaten den hori mantentzea, ez da? Bai, eta nik uste dut ere
ikasturte hontan ikusten ari gerala gaudela beste fase politiko bat irekitzeko asmotan edo irekitzear. Eta hemen dagoela gizartean balioen lehia bat, ezta? Eta geroz eta feministagoa da Euskal Herria, geroz eta burujabetza kuota gehiago eskuratu nahi ditu. Eta horrek eskatzen du jendearen nahi eta beharrak ere aldatzen doa zela, ezta? Eta mugimendu feministak jakin izan du herri akordio bat egiten, herri hontako eragile desberdinekin elkarlanean behitik gora eraikitako zerbait denaren ziurtasun horrekin, eta ikusten da beste batzuk nola egin nahi duten herri hau, ez? Orduan badago herri hau ere nondik eta nola eraikitzen den hor talka zuzen bat, ez? Eta guk argi daukagu feminismotik eraikiko dela, eraiki behar dela herri hau eta herritarrekin eraiki behar dela, ez da, orduan, hor dago ere ereduen arteko talka zurrun bat. Talka zurrun horri aurre egiteko baditugu tresnak, baditugu gogoak eta badaukagu indarra. June, bereziki hori, eta noski guk gure adituari besteak beste galdetu diogu. Eta bilera hori nola deitu zen? Nola esan zaio baietz, nola ezetz, akaso, eta hauxe, gure arrolek, kontatu dugu. Euskal Gobernuaren arreta zerbitzura deitu duzu. Euskeraz artatzea nahi baduzu, sakatu bat. Zerbitzuaren inguruko legeak jakin nahi baldin badituzu, sakatu bat. Zehaztu ze departamenturekin izan nahiko zenukeen aurrez aurreko zita. Lana eta enplegua saila nahi baduzu, lana eta enplegua, lana bilatu, prestakuntza lortu, dirulaguntzak, enpresa bat sortu, lan harremanak, kooperatibak eta lan sozietateak lantokien irekitzea nahi baduzu, sakatu bat. Ingurumena eta meteorologia, eguraldia Euskadin, natura ondarea eta biodibertsitatea, ura, hondakinak, airea, kutsaduraderen prebentzioa, ingurumenaren inpaktua nahi baduzu, sakatu bi. Etxebizitza, informazio erabilgarria, babestutako etxebizitza lortu, sakatu 8. Familia bikotea eta gizarte gaiak, sakatu 11. Lurraldea eta geografia, sakatu 13. Segurtasuna sailarekin hitz egin nahi baduzu, sakatu 14. Ekonomiaren garapena, jasangarritasuna eta ingurumena, sakatu 17. Kultura eta hizkuntza politika saila, sakatu 20. Turismoa, merkataritza eta kontsumoa, sakatu 30. Sail guztiak esan ditudala esango nuke. Falta baldin bazait, mesedez, esan norekin nahi duzun harremanetan jarri. Justizia, berdintasun eta gizarte zerbitzuetako buruarekin aurrez aurreko zita bat agenda feministari buruz hitz egiteko. Dei hau gehiegi luzatu da eta Euskal Gobernuak zu atenditzea baino gauzak garrantzitsuagoak ditu egiteko. Eskerrik asko arreta eta pazientziagatik. Ikusten bideoak beste haupa itziar, gure lehendakari izendatu zaitugu nahi dugulako eta badalako garaia. Baina, esandakua haupa atletik erreginaren kopa ikusten egon gara aste honetan ere, atletiken aldetikan, errealaren aldetikan eta ze garrantzizkoa ere, ezta? Emakumeen futbola, ez futbola delako, baizik eta futbolak suposatzen duenarentzako, ze garrantzitsua da ere emakumeen presentzia bertan eta gainera orain oso gutxi gertatu den afera guztiarekin futbolean emakumeen futbolarekin eta behingoz esan dalako nahikoa da eta goazen gauzako betzera, ez da? Bai, uste aurrekoan entzun nuen podcast bat Joko Onarena, bai. Hitz egiten zutela futbolaren inguruan, Oratxalba horrek kontatzen zuen esperientzia bera Amaraberriko futbol taldean egon dela eta ze desberdintasun zegoen emakumezkoen eta gizonezkoen futbol taldeetan, inbertsioak, espazioa, eta egia esan nuen, ostras, egia da, ezta? Eta askotan oso normalizatuak eduki ditugun gauzak ere orain entzuten dituzunez, esan duzu, nik ere hori bizi izan nuen, orduan,
futbola gustatzetik usteet bai egin behar dela emakumeen futbolaren aldeko autua, horrek suposatzen duenarekin bakarrik. Eta zeirotu zaizu hitzi Harrituño lehendakari? Niri bikain. Ni superalde. Bikain, ez da, zuzenean. Emakume honen irriparrearekin. Gero batzuk ere esan dute, ikusi ditugu egun hauetan, Ekinek ondo esan duen bezala lehenago, ertzantza gora eta bera, ez daukagu besterik, leheno euskararen aldeko oldarraldiak baziren, orain oldarraldi guztiak protagonismo bakarra ertzantzak hartu dula dirudi. Gizonezkoen partiden aurretik, ikusi ditugu liskarrak, emakumezkoen partida aurretik ez? Akaso hori ere misoginia? Ez naizari deika esaten ertzantza kargatu dezala emakumezko partiduetan, favorez ez dadila gaizki ulertu. Ez, baina bai, batez dago ertzaintzarekin eta poliziarekin arazo bat dagoela, eta ez dela kasualitatea ere ez, azken 20 egun hauetan gertatu den guztia, eta ez da bai da horri ekin behar zaio, baina egia da ere gizonezko asko elkartzen diren tokietan, ez, eta juliganismo hori elkartzen den momentutan sortzen den giroa, dela dena, ez, horrek ez du inondik inora justifikatzen gertatu zena, baina oso giro ezberdina egoten da normalean gizonezkoen futbol partido baten aurretik, eta gainera, denean beste taldekoak ezakin ordienean eta bar, edo emakumezkoen futbol talde batekin, baina hori gertatzen da futbolean, gertatzen da eskolako patioan eta gertatzen da parrandan zehar. Zen badaukaten ikasteko, horrein gizonezko egune? Eta esera ikitzeko nik uste dut, benetan, haien boterea galdu behar dutela, eta behin Inigo Etxezarretak esan zuen, ez, badela ordua askotan gizonei galdetzen dietela zein den beraien lekua feminismoan, ez, hor martxoak sortzean arira, eta agian ez dute leku bat behar gaur-gaurkoz, baina gizontasuna traizionatu behar dute, ezta, eta hortik hasi behar gerala. Ze zaila den esatea da gizon bati zaukazu lekua, edo ez dezu bilatu behar. Bueno, hori, en fin, beste histori luze bada, baina esan da bezala emakumeen futbola ere, haupa erreala, haupa atletik, benetan bikaina aste honetan nola ibili zareten zuek ere, eta gainera arbasuetaz hitz egin dugu emakunderen bidetik ere arbasoak, ez da ze garrantzitsua. Atletikek ere horrelako bide oso polita egin du. Arbasoetatik, amonek eta samamesen eta ze gauzak egiten zituzten, eta ze polit. Gusten duzu zen olako ikuskizuna. Eta hasteko eta behin Lander Iruini ongi etorria egingo diogu, Gabon Lander. Ezin bereizi, futbola eta politika. Zen olako egunak, egunotakoak, ez da? Bai, Gabon, eta eserrik asko. Egun zalapartatxuak, egun tensiozko egun desente uki ditugu azken boladan. Eta dirudi azken boladan honetan ohitu garela, ez, tensio horretara, eta poliziaren presentzia brutala ikustera futbol partidetan. Bai, horre txiste txar baten trepa ukitu emateko, ikusi dugu umore askeak nola jartzen zuen astelena foam, aste harta etorri, degarria izan da, egunero izan dela polizia kargaren bat, egunotan gainera jakin dugu, irudi hauek ikusi berri ditugunak ez da, Realaren bi partidetan egurra banatu duela, poliziak alargi eta garbi esango dugu, eta bi emakumeren zauritzearen berri ere izan dugu, eta gainera neko modu esango dugu rokanboleskoan, irakurri dugu Noticias de Gipuzkoan, beste hainbat edabidetan, zer nola laburtu genezake, aste honetan, Anoeta kanpoalde horretan gertatu dena, ze ertzain batzuk ere ikerketa bat eskatu dute, ustez, segurtasun protokoloak ere zirela bete, kriston saltxa, halako despliegea neurri horiek beharrezkoak ziren, bengalak jaurtitzen ari ziren zaleengatik, Realak berak konbukatutako zaleak ziren gainera errepide bazterretan zeudenak, ez dakit, hau nola ulertu behar dugu, Lander?
Bai, nik uste, tentsio uneak aurretik Mallorcaren aurkako partidan, kopako final aurrekoetan, ja, tentsio uneak bizi izan zirela, ez? Etzan, kargetara iritsi, baina ertzaintzak ja markatu zuen pixka bat segurtasun protokolo bat oso ondo ulertu etzena jendearen partetik, eta nik uste klubaren partetik ere etzala ondo ulertu, nahiz eta klubak orain arte ez duen ezer esan. Baina egia da, autobusari harrera egin behar zitzaiola 2020ko finalerdietan bezalaxe Avenida Madrid kale horretan, eta protokoloaren ondorioz aldatu egin zuten autobusaren ibilbidea, Errondoko pasea lokutik sartu zen autobusa, eta gainera jendeari hasiera batean debekatu zitzaion karreterara sartzea, errepidera sartzea, eta babes zinta batzuk markatu zituzten, ez? Hori Mallorcaren aurkako partian gertatu zen, babes zinta horiek evidentemente jendeak pasa egin zituen, karreterara sartu zen jendea, baina nahiz eta tentsio momentu batzuk egon, ertzaintzak ez zuen kargatu, ez? Eta lehengoan PSIren kontra, Txapeldunen Ligako partide baten baitan, ultrak ere, PSIeko ultrak Donostira etorri ziren, eta, segurtasun protokolo bat justifikatuta dagoela esan dezakegu, ez? Baldintza horietan, arrisku minimo bat egon daiteke, ez? Baina autobusaren harreran berriro ere montatu zuten protokolo hori izan zen, Mallorcako partidarekin izuen zerikusirik izan, 10 furgona zeuden, 100 ertzain, eta behin autobusa pasa zanean, hor bai kargak egon zirela, eta kargak egon ziren ere bai partida hasi baino 20 minutu lehenago, hau da, eta ingurua jendez lepo dagoenean, ja ultrak barruan zeudenean, eta inongo justifikaziorik ez duen momentu batean, ez? De hecho, aipatu duzun albiste horretan, bi testigu horiek esaten dute partida hasteko 10 minutu falta zirela bakarrik. Eta imaginatu 10 minutu lehenago nola dagoen Anoeta, ez? Kanpoan. Deigarria egin zaigu, Lander, zentzu horretan, ondoren estadio barruan ez dela arazorik izan. Gainera, zaletu txuri urdinek izugarrizko erakustaldia, ikusi genuen gaina telebista kate ugaritan, txoria bestuz, baskonum oial erraldoi bat zabalduaz, galduta ere taldeari babesa eskainiz, kiroltasun handia adieraziz, A eta B aldeak badirudi ez dutela logika berbera, eta akaso iradokitzen duenik bada. Realaren azken partida aurten Txapeldunen Ligan, 2 eta huts galdu zuen joanekoan, orduan pentsa zitekeen azken partida izan zitekeela, eta Anoetako asistentzian errekorra lortu zen, marka ondu zen, 39.500 pertsona uste sartu ginela Anoetan. Eta ikusten zen giroa eta egun berezia izango zala, egun handi bat, eta Anoeta inguruan ere olako giroa zegoen, ez zuen bat ere zintzurik montatu zen tentsio guzti horrek, ez? Gero, beste kontu bat, jendeak ez duena ulertzen da, segurtasun protokolo bat montatzen duzu, ziurrenik Txapeldunen Ligako seguridadeak eta hala eskatuta ere bai, ez? Gogoratu behar da, PSIeko ultrak, ultra mundu mailan ezagunak diren ultrak dira, ohituak daude bitaiatzera, ohituak daude Europako hiri ezberdinetan, zalaparta edo horrelakoak montatzera. Eta hori ulertu daiteke, ez? Baina sartzen dituzu zelaian partidua hasi baino 20 minutu lehenago. Gainera, kale jira egiten dute alderdi ederretik, Anoetaraino, bengalekin, petardoekin, etxezeroekin, eta ertzaintzak ez du ezer egiten hori lausotzeko, behintzat, edo ez dakit, errekisatzeko material hori, ez? Eta babestuta doaz alderdi ederretik Anoetaraino. Eta behin, Anoetan sartzen dituztenean, eta kanpoan ez dagoenean ezerrez, orduan kargak hasten dira, gaina Euskotrenen, bi testigu hauek esaten dutenez, Euskotrenen dira kargak. Hau da, ultrak sartzen direnetik, 150 metrotara. Ez du bat ere zentzurik, ez? Orduan dena izan da nahiko rokanboleskoa, eta norbaitek azalpenak eman barko ditu, eta hemen jende asko dago Anoetan egon ginenok, ikusi genuenak ze gertatu zen, eta esplikazio horrek zentzu bat eduki beharko du, zeren bestela teoria guztia eroriko zaie kontatzen duten horiei.
Zentzu horretan akaso isiltasun tenso bat ere badago, reala ere isilik da, nahiko egoera konplexua eta itxusia da ertzaintzaren aktuazioak utzi duena, eta gutxi dira zerbait esatera atera direnak, ze esatekotan ertzaintzaren aurkako balorazio bat da zuzenan ateratzen dena, mahai gainean diren frogak ikusita. Edo nola ere, gure ukitu azidoa ez dugu galduko, Lander, zer gertatzen ari ote da ikusi dugu, Anoetako gertakizun hau, Samames inguruan. Egia da, emakumezkoen futbolean hori falta da, ezta? Maila ziloa izateko, ertzainak agertzea eta egurra pixka bat banatzea, orduan izango da emakumezkoen futbola maila berberekoa, baina izu, Euskal Selekzioak partida ere gertu du, Jagoba Arrasate jarri dute gidari, ziur bati baina hori hortzen bat atera zaiola, eta hain justuki, testu inguru honetan, izugarrizko garaibateko, ohitura onak ez galtzeko makrooperazio bat, indargorri zaletuen mugimenduko atxilotu mordo bat, zer gertatzen ari da? Kasualitatea da, ala ez dakit, tensio bila dabiltza batetik zein bestetik? Argi dagoena da, behintzat partida ataritan eta partida bereziak diren atari hauetan, ertzaintzaren presentziak tensioa sortzen duela. Egia da, giro beroa dela, jendea taupada dazka atope, eta gutxirekin giro hauetan jendea pizten dela. Baina egon dira tensio handiko partidoak aurretik, edo partida garrantzitsuak izan diren egunak, eta ertzaintza agertu ez danean ez da ezer pasa. Lehen aipatu dut, Mirandesen aurkako final horrekoetan, autobusari harrera egin zitzaion Avenida Madriden, eta zalekuak irekitzen zuen bidea autobusa pasa zedin, eta horrek zegoen ertzaintzaren dispositiborik, eta etzan ezer pasa. Orduan, batetik, nire iritziz, tensioa areagotzen da ertzaintzaren presentziarekin, edo behintzat ertzaintzaren presentzia brutal horrekin. Eta gero, indargorrirena ere bai aipatzeagatik, bai ikusi beharko da, ez? Printzipioz atxiloketak badirudi direla, pasaden urrian egon zan borrokaldi batengatik, dagoeneko 60 bat omen daude atxilotutak, eta ikusi beharko da, ez? Nik uste dut, esan behar da indargorri betidanik oso jazartua izan den animazio taldea izan dela, politiko-sozialki, mediatikoki, beti egon dela jomugan, eta hau ez dela lehenengo redada, edo, ez? Hau duela hilabete gutxi, 6 atxilotu egon ziren, iaz edo duela 2 urte ere beste 4, 2016an ere 18 bat atxilotu egon ziren, esan indargorri beti egon da jomugan, ez? Eta ikusi beharko da, nola eragiten duen honek ere taldean, eta animazio armaila horretan, zeren nik uste protestak egongo direla ziurrenik, eta ez dakit horrengo jardunaldietan ez neurri hartuko dituzten protesta horietarako, baina ziurrenik armaila utxik ikusiko dugu, edo zerbait antolatuko dute. Bukatze aldera, Lander, pentsa genezake akaso ultra aitzakia horretan, talde Euskaldunen bueltan antolatuta dauden elkarte animazio taldeak jopuntuan egon daitezkeela, Polizia Espainiarraren kasuan Nafarroan, baina akaso ertzaintza ere bide beretik joan ote daitekeela, horrek giroa erabat alderbestu dezake eta ez du ahaztuko, noski, hauteskunde kanpaina betan gaudela. Bai, nik uste pixka bat, hauteskundei begira, ez da izan konspiranoikoa eta horlako teorietan sartu, baina badirudi giroa kakazteko asmo edo jokaera batzuk behintzat ikusten direla, ez? Eta futboletik kanpo ere, batzuek aipatu duzuena, ez? Gasteizen, adibidez martxoak 3ko manifestazioan ikusi genuena, ez? Edo Tolosan, inautegietan, ez? Orduan alde horretatik, nik uste azken hilabete honetan ikusi ditugun gertakari batzuek jende asko deskolokatu dutela, ez? Eta ultren asuntoan, egia da, Indargorriren kasuan historia luzea duen talde bat dela, eta historia horre motibatuta jazarpen handia izan duela, baina nik uste ez nuke esango bultzada edo Iñigo Cabacas herri armailan dagoen jendea ultra denik. Osea, gero egon daiteke zirkulo txikiren bat, futbol estadioetatik kanpo elkartzen direnak futbola. Euskal taldeek bide interesgarria dute jorratzeko eta horretan Samames badalekuko.
Bai, eta beti da nik, ez? Nik uste emakumezkoen futbolean Atletikek beti markatu dela bide bat oso referentziala eta oso eredugarria. San Mames zarra zegoenean ere Atletiken partidetan jendetza biltzen zalako, Atletiken emakumezkoen taldeko partidetan jendetza biltzen zalako bertan. Eta iritsi gara gaur egun momentu batera, non euskal taldeak, baita Reala ere, Kopako finalerdietan Reala eta Atletik daude. Erakusten duten maila izugarria dela, ez? Eta biek dituzte aurkari oso puntakoak, batez ere Atletikek, Barcelona munduko talderik onena dela esan nuke, eta horea da, bai Atletik eta baita Reala ere Kopako finalerdietan ikustea, eta kasu honetan Atletikek 23.000 pertsona uste dut elkartu zirera San Mamesen, berri pozgarria da, ez? Realak ere ez dakit anoetan jokatuko duen bueltakoa konfirmatu den edo ez, baina, behintzat jendetza elkartzea izan behar du nik uste oinarrizkoa final baten atarian gaineraz. Hitz horiekin agurtuko zaitugu gaurkoz, Lander. Estreinekoz lortu dugulako. Futbola eta politika zaintzuak badakizu elkarrekin datozela beti, plazerra eta laster arte. Mila esker, Lander, gabon pasa. Mila esker zuei, gabon. Hau ez bada obario latzak izatea, esango jaztu Junez zertan. Kazkabarra goiti bera, festagiroan, traguakin gainean eta hauetxek lilatoiaren irudiak, ez da, berriro milaka emakume. Nik aurten ezin joan, pena handiz, June, joan altzinen. Bai, baina ez korrikaitea. Ikustera eta animatzera bai behintzat. Bai, eta gainera esan genuen goizean, guraldi hona egiten du, baina gero batean eguerdian, hasizela Kazkabarra, eta Kazkabarraren gainetik ere kriston giroa zegoen, eta hor ikusi dira irudi batzuk, baina ikazkalea zegoen beteta, jendea, batukada zeuden, trikitixak zeuden, esan oso giro polita. Batukadarekin egun hauetan ikusi eterean elindane, oso kainera izaten dela sare sozialetan eta jartzen mesedez, batukada gehiago ez, ze aldarria galtzen da, ez da entzun ere egiten eta festagiroa bakarrik ematen dugu. Batukada batzuk noizian behin ere gustura entzuten ditugu, ez da? Dena tarteka. Bai, dena bere neurria, baina badagoan nariren abesti bat, ez da dantzatu, kantatu eta... Maitatu. Maitatu ezin bada, eta gure iraultza, eta uste, denak behar duela bere tokia, neurrian, eta... Horixe da, dena bere neurrian, gu dantzatu maitatu, eta korri ere, egintzeten Donostian lilatoian.
1980 urtean Lilatoia sortu zuten emakumeei, eta bereziki Arantxa Gurmendi ia zendu baitzen. Lilatoia mugimendu feministak sortu zuen. Martxoaren 8ko helburuetako bat emakumeak kaleetan duten lekua erakustea eta aldarrikatzea izan zen. Haupa neskak, ze ilusio egiten duen horri ikustea ere, hainbat, zientoka emakume, eta denak hortxe korrika, gure eskubideak aldarrikatuz. Baina, iritsi da garaia, eta mai gainean jarri nahiko nuke oso gai serioa. Imanol, Otxandiano, zer daukagu hontaz hitz egiteko June? Gogorra izan da, ez da? Ez dakit gogorra. Ez dakit nola deskribatu, baina uste atzo izan zela gehien rolatu zen bideoetako bat, eta zer esan handia emango duela. Zer esan handia, ikeragarria, esango nukeinik, baina Ekil doktoreak asko hobeto aztertuko du, eta parra eragin ere, seguro. Eta doinu metalero hauekin, aste metalero honi errepasoa egiteko tartea heldu zaigu noski baietz, eta tira, aurreikus dezakezuen bezalaxe, Imanol, deizadazu Imanol itarte ingo dugu, baina etxaron pixka bat, aizue, aurretik aipatuko dizuegu, abai, aste honetan, txibite, super txibite. Inoiz, emakume batek ez du hainbeste botere instituzionalik izan, Nafarroako erresumaz geroztik, horregatik irati aipatu dizuegu egunotan, ez bakarrik horreaga, noetan ikusi dugulako, baizik eta txibite, te isarekin, berrian behintzat, honezkero Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakari ere badelako, oraindik ere Urkullu bertan egon arren, eta baita Okzitania eta noski Ipar Euskal Herrikoa. Euro eskualdea, euro erregioa, aukera berriak ekarriko ote dizkigu. Argiz, Errepublika Frantsesean abortatzeko eskubidea Karta Magnan ezarrita, esan genezake txibiteren agindupean dagoen lurralderen erdian, honezkero baldintza guzti horiek legez badirela, beraz, beste erdia falta zaigu. Ez da lan zaila izango, txibite anderea, pena, guzti horretan kargu hartu berri, puta deitu al izan diotela zenbaitzuk, tira, emakumezkoak ere putatzat gaituzten asko eta asko daudelako gehiegi, misoginia politikoa, ekonomikoa, tira, gure egunerokoan, gure azaletan, bizi dugun errealitatea delako. Baina tira, ez naiz luzatuko, mitin honetan, zergatik, Nafarroan txibiteri hori pasa zaio. Deigarria, Nafarroako parlamentuan indarrez sartzen ahalegin dira zenbaitzuk, tartean UPN-eko alkateren bat, barkamena ere eskatu omen dute ondoren, baina Ameriketako Estatu Batuetako, ez dakit, inbasio hori errepikatzeko asmotan ziren zenbaitzuk, eta bien bitartean berriz, indargorriko atxilotuak dozenaka. Azenolako kasualitatea ez dakigu, uste dugu Atarrabiako armarriaren auziak eta Jagoba Arrasate Euskal Selekzioaren gidari samamesen jartzeak zerikusia izan duela. Baina bai, badakigu zain zeundetela. Eusko Alderdi Jeltzalea Madrila joan da bere hautagaia aurkeztera. Hoy tenemos el honor de recibir en el Fórum Europa al presidente del Partido Nacionalista Vasco, don Andoni Ortuzar. Eta ikusi duzue, Andoni Ortuzaren izena ondotxo ikasia dute, Madril alde horretan, ez dakigu zergatik izango ote den, ala bai. Que va a presentar a nuestro ponente de hoy. Estarrin... El candidato al lehendakari por el PNV. Eta trupa... Don Imanol Otxandiano. Eta bai, gure bihurrikeria, astonetako bihurrikeria barrutik atera zego. Martxoaren 8-aren bueltan ze uste duzu, emakumezkoak terapia behar dugulako, egunerokoan daukagun zama, tantaka, jasan behar dugun horren aurrean oldartu ezakit, baina geure burujabetza horretan, bideoen manipulazioan ere badugulako gure ibilbidea. Zer gehiago, Imanol? Perdón. Don Imanol Pradales.
Badakizue Madrildarrek, madrileñoek badutela alako izakera jatorra, gertukoa, noski baietz. Dei ezadazu Imanol a secas, el Imanol el lehendakari, ez dakit zer gehiago, ez dakit. La anécdota del día. Jai, bai, anekdota egunekoa, kanpainakoa, eta hilabete batzuz atzetik segituko diona. Ez dakigu Urkulluren hartalde esan behar nuen, ziur baiez, baina aldarte berberekoa baldin bada, ez da pozik egondo gure Imanol, baina tira, gaiztakeri hauetan, aizue, egunotan, hazen olako saltza, ezta? Ertzaintza, futbola, inauteriak. Ertzaintza nun, ez dakit, arazoren bat han. Inauterietan, anuetan, Samamesen, martxoaren, sortez, emakumezkoen futbola, ez dakit. Korrikan, tira, espero dezagun korrikan ere kargarik ez egoterik, baina edonork, edozer pentsa dezake honezkero garaiotan. Haserre bizian, hori bai, eskatuko dizuet, naiz eta zerrendan, Otegi jauna aurretik egon, Erkoreka jaunari emateko pasoa hasteko eta behin. Zer esan du aste honetan gure segurtasun sailburuak? Pues que estaba bien infiltrado. Ikaragarri izan da. Egia da grazi egiten du, ezta? Segurtasun sailburua tertuliakide bezala hizketan aritzea lehendakaritzako egoitzan ikusten duzu atzeko irudi horrek halako aparatu gainera dirutza bat bali dute. Esan edut, toki garrantzitsu batean egindako adierazpena da hori. Tira, oso toki garrantzitsuan baita ere, Tele7 telebistakatean Otegik erantzun egin zion. Desde mi punto de vista, hacer declaraciones de este nivel, de este corte, es muy irresponsable. Nosotros no estamos detrás de ningún incidente. ¿Por qué íbamos a estarlo? Y la pregunta es, ¿por qué alguien tiene interés en hacer creer que porque quieren barrar la campaña electoral? Bueno, esta es la pregunta. Tira, gehiagorik ikusi dugu aste honetan, Radio Euskadiko zuzendaria, tertuliakide gisa aritzen, ertzaintzari aurpegia ateratzen eta ezker abertzalea Kuba erreferentziatzat hartzen ari dela, tira, gauza oso bereziak ikusi ditugu, ezoikoak, boxekoak Erkorekari arrazoi ematen, tira, ez dugu nahikoa tarterik aste honetan ikusitakoa nolabait berriz ere laburbiltzeko, baina benetan estrambotikoa aste honetakoa. Eta bide horretan, eta gaurko ekil doktoraren atalari ginda jartzeko, izan ere, eske betikoan dabiltza, ezta? Ez dakit zientzu diren betikoak, alarrekoak bai, betikoak zertan dabiltzan, batzuk eskua sartzen, toki batzutan, tira, betikoan, baina izue, nola egin saio hau? Fermin Muguruzari gabe, bukatu du gorkoz. Dekozu anekdota barregarriren bat edo zer kontetako? Bai, ia kontzertu guztietan gertatzen da beti zerbait, ez? Baina hemen gaudela 40 minutu roken, kontatuko justo duela 3 hilabete, joan nintzela Zabaiako gartzelara, joan nintzen deskontrolikoekin, egin behar nituen kantu batzuk. Orrun justo, sarreran badagoela kontrol bat, ez? Orrun, karnetak eskatu zizkiguten eta hola, torri ziren, ertzainak, zeintzu ginen eta hola, eta hor zegoen ja, ertzain nagusiena, behiratu zuen horrela, jode, ez da bestea, eta bezan, coño, hemen, el de siempre! Eta, bueno, pues, holako historia gertatu zaizkiz, claro, furgoneta barri bandero, hasi ziren parrez lehertzen, eta ni, bueno, bai. Lezon, akaso Guardia Zibila egon daiteke, Kalifornian ez dakigu, baina Lezon bai izan ere aurten topagunea, antxe izango dugu, zehazki martxoaren 29tik 31era, ze polit, ze ondo, ez naute guzten juten, dagoeneko adin tartea, xixko inda geratu zaitalako, baino, June noski han izango da. June, kontatu iguzu? Bai. Egia esan ja egun gutxi falta dira, eta bai da ambizioa, esan bezala martxoan 29, 30 eta 31 Iruñara jungo gerala, baina bai Lezo gazte independentiston indarrez betetzea.
aurten egia da badaudela berritasun batzuk, ez? Topagune izatetik, gazteon eskutik ekimena bera jarri dugu erdigunean, eta bueno, hor bai irudikatu nahi dena da, gazteok herri honekiko daukagun konpromezua, amesten dugun herri horren eraikuntzan, eta uste dugulako herri honek galdera berriak eta erantzun berriak behar ditula, ez? Orda, bueno, badago tartea isialdirako, eskaintza politikorako, eta abar luze bat. Gazteon eskutik loratuko da udaberria, ez da? Horixe da leloa, lelo polita eta ze esanguratsua. Bai, nahi genuen apur bat, udaberri hontan, ez, lotu den, edo ernaldu den indar guztia, nolabait ere udaberri hontan islatua ikusiko dela, eta bueno, gazteok horren parte, horren motore gerala jarri nahi genuen erdigunean, ez da, orduan, bueno, guk ere gure hazia jarri nahi genuen loratu dadin udaberria eta loratu dadin Euskal Herria ere gazteon eskutik. Aurreratu daitezke gauzatxoak zer ikusiko ditugun, ze hitzaldi egongo diran, guk kanpotik bada ere, jarraitzen dugulako eta ilusioz. Bai, bertan egin dugu apustua esan bezala, galdera berri batzuk mahai gaineran jartzeko, eta orduan, bueno, bai eukiko dugu hitzaldi bat pornoa, desira, morala eta plazerraren inguruan, azken garaiotan jarri den markoaren kontra beste bat goazelako gu mahai gaineratzera, hitz egingo dugu Palestinako auziaz, hitz egingo dugu gazteon bizi baldintza duinen aldeko borrokaz, eukiko dugu solasaldi bat ere Pello Otxandianorekin eta... Pello Pradales, barkatu. Pello Pradalesekin. Konfunditu gabe. Eta gero aisialdi eskaintza desberdinak ere, sortzaien azoka, antzerkiari ere tokia emango diogu, eta gero, bueno, beti bezala kontzertuak eta barren. Aizirako tartea, beti esaten dana borroka bai, aizi ere bai. Oso ongi, jakiteko badirela urte askotan, baino itxoin ekinek esaten dit, itxoin utziazu esaten gauzatxo bat, zu ere zintzara joan ekine, sentitzen dut. Ez, baina aipamen bat egin nahi nuen, egia da, gazte topagunen aniztasuna handia izan dela, eta oroimen historikoaren parte direla, eta ez norrez dago. Joanez denak entzun izan du, noizbait badira erreferentzia, eta duela urte asko, Txarri Aranatzen hasi zuten ibilbide hori izan duela halako erreferentzia bustok bat, munduko beste ez, pixka bat 78ko maiatzaz geroztik sortu ziren zuzeneko musika, ez? Eta autogestioa, mundu ez dakit hobe bat eta ezberdin bat antolatzekoa, ez? Orduan, bueno, hau dena esan nahi nuen, akaso igual lezora gerturatu beharko genuke, ez dakite, reportajeren bat egitera, adineko jenerentzako, nara. Edo revival egiteko, ez da? Orduan gureko... Zuk etxea ondan daukazu, ez? Hori da batetik eta bestea gogoratzeko, ez da? Garai baten izan ginen eta lezen gurun eta ze oroitzapen... Non ez gara izan, naroa? Non ez gara izan, ze gauza politak, orduan gogoratzen ditut leloak jarrai nos engaña, este salta montaña, eta bar, ze garaiak, ze gauza politak, baina irudiak ere baditugu, Horlako girotxoan eta orain zuek ez hain gazteak zaretenok izango zu erretinan, zenbat ekinek ongi esan duen bezala nun ez gara egon, nun ez ote gara egon eta ze oroitzapen onak, ze gauza politak, eta zenbat borroka ere bidean, ez dalako dena parranda izan, baizik eta zenbat hitzaldi, zenbat gauza esatea, ze ondo ez da, alduntze prozesu horretan, nune, beraz, uzten dizut konbitea egitea. Bai, nik uste dut badela garaia ez, eta dela momentua ere udaberria loratzeko, eta bertan elkartuko gerala milaka gazte independentista, herri honekiko konpromezuz jokatzen degunak, ambizioz, eta agian aitortza berezia ere egitea, eta gaurko saioan feminismoaren inguruan aritu gerana, badaudela hainbat eta hainbat militante feminista ez, izan kontzertuetatik egitarauraino eta antolakuntza bera ere eraldatzeko ambizioz, berme feministen zentzuan lanketa handia egiten, ez? Orduan, saiatuko gerala amesten dugun Euskal Herri hori eraikitzen, bai kanpora begira eta bai etxe barruan daukagun lan guztia egiteko. Orduan, gonbitea zabaltza hemendik, bai Euskal Gazteriari eta baita ere herri hontan
sinisten duen edo nor bertaratu dabil. Orduan joak gaitezke. Bai, eta gainera beharrezko aldin bada, esperientziaren Esperientzia ez, baina gustatu zait. Karpa noiz itxi. Ez, baina gustatu zait Junek ez dulako esan joan daiteke Euskal Gazteria gehi pixkat helduagoak esan du herri hau maite duen orori fina izan da esateko etorri zaitezkete. Bueno, benetan, zalantzik ez milaka eta milaka gazte, eta milaka euskaltzale feminista eta abertzale izango direla. Bertan, beraz, June, animo, eutxi, ze hilabetea datorkigu korrika, topaguneak, aberri egunak, eta bar, herri hau, lehen esan duzun bezala, maitatu, dantzatu, eta zertzan hirugarrena, beti azten zait, beno, berdin du. Hori, dantza, abestu, maitatu, hori dena eginda, Euskal Herria eraikiko dugulako. Beraz, June, lazer bat, ekine? Porrotxen exorcismoa izan da hori? Porrotxen, exorcismoa izan da. Eta esan dakoa, Itziar Ituño for presidento, Itziar Otxandiano, edo akaso Himno Ituño. Bueno, en fin, haze dantza eta izen saltza. Zuekin beti, datorren astean, badakizue datorren astean korrika. Dator, beraz, korrikako saio pila bat izango dituzue, 11an, etengabe, hor biziko gara ekine. Jagoba Arrasate? Jagoba Arrasate. Edo bestela Itziar Arrasate, edo, bueno, Itziar Arrasate. Jagoba Ituño. Hene bada, pentsatzen jarri ikona izorein ere. Itziar Arrasate. Bale, esan dako hori korrika izango duzue, 11 beti, 11 jarri, bale? Apurtuak zolotu gintuen esia, altxatu herria. Erantzun nahi ditugun galdera guztiak. Kaletako horretan marraztu ditugu. Eta orain, puka,